Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Jaitsi zaitez palkutik momentutxo batez, tartu lekuan elakunen artean. Begira iguzu denoi zuzen begitara, azalpen ugari zordizkiguzuta. Esaiguzu hizkuntza hau ez dela geurea, herri faltsu bat izan dugula maite, geure arteko besarkada eta malkoak, lekuz kanpo sentitzen dituzun horrek. Begitara begira, begitara begira, lekuz kanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira, begitara begira, lekuz kanpo gaudela esaiguzu. Zeure palkukidek entzun ez dezaten. Arratsaldeon. Bai, zure ere. Nor dugu Joseba Otondo? Persona bat. Nola aurkeztuko zenuke zure burua? Nere burua? Oi, zelanak. Pertsona bat eta guti gehiago, horrek dakarre guziarekin, konplejotasun guziarekin. Munduko 7.000 milion jenteren artean bertze bat. Humil, hasi zara? Ez, humil ez, hola, zer gara ba. Tzitzipuska bat, arnaste egin dugu, badugu kontzientzia eta pentsatzeko gaitasuna ere bai, eta hoixen da. Non sortua? Hospitalian. Ai. Baina, non goiten duzu zure burua? Nere burue hemen goiten dut, bastango. Arras bastandarra? Neurrien, espantui gabe. Baina, bastanen barnean, ez herritakoa egiten duzu? Beti Elizondon bizi izan naiz, orduan ere burue Elizondartako dut, bastandartako ere bai, modu natural batean eta Euskal Herrikoa. Eta, hola, noiz izan zinuen kontzientzia sortu zinela, zein dire zure lehendabiziko oroitzapenak txikia zinenean? Sortu ditzen egunean eskile jotzen hasi zirela alde guzietan. Bai? Ez dut olako horitzapen gorrik. Txar-txarreko horitzapenen bat bai badut, gerora jakinuen zertzen. Eta aski aurretan operatu ninduten, hernia batetik, hilabete gutxi batzutarat, eta beti horren irudi lauso bat, ustonen bertze noizbetekoa zela, behin zuhurra utxite eta hor mediko artean egon behin eta guratxokin behin solasian eta horri buruz eta nik gogoan nuen horri buruz eta ez. Herniatik operatu nindutenekoa zela, hilabete gutxi batzuk nituen alde hortakoa. Hoi lehen da biziko horitzapena. Eta izalakin ikusten zenuen hori edo nola ikusten zenuen? Lehio batean, gurasoak ibilean nola gelitzen ziren, eta nola sartzen ninduten barnerat, xuriz edo hola jauntziek ziren batzuk. Hori handia da, hain txikia izateko. Bai, ez da git. Zertan jostatzen zinen? Badizu horaitzapenik, zertan jostatzen zineten? Bai, anaiekin haunitz, Playmobilekin. Orduen, pentsatzeko orduen egunean ere bai, baina orduen Playmobil batzuk izaten ziren, eta orduek maten gintuen. Eta hor, arkitekto izateko moduko jostaketak edo zer erakartzen zizun jostaketa horietan? Hor denetaik, hoi mundua zen. Izaten ziren Playmobilek, alde batetik indioak, bertzetik bakeroak, horietan aitzeginen, izaten ziren Playmobilek erdiarokoak zirenak, beren gazteluekin, izaten ziren Playmobilek ere bai, beren pirata itxasuntziekin eta olakoekin, denetaik pixke bat, safariek. Eta lapurrak eta poliziek eta horietara, bazen jokorik edo etzen? Pistolak eta izaten ziren gara? Bai, izaten ziren, bai. Txerifak izateko? Izaten ziren, bai. Gustoko zenituen edo? Bai. Eta edo lasterka eta edo zen jostetarat. Haunitz, jostatzen zireten kalean, haunitz? Nik uste, denbora batez baietz. Etxolak ere egiten ziren, lagun artean, mendi bazterret batera turbildute, eta gero altxapekara aitzen ginen, eta elkar hartzera, edozein gozetarat. Eta haunditzekin zer izan zenuen, orduen? Ez dut hola horitzapen haundik, haunditzekin zer izan nahi oten nuen. Ez, orduan berdin zitzaizun? Ez, berdin ere ez, baina ez dut hola ere deus ere... Deus ere berexirik. Ez. Bokazioz edo halabeharrez, ze ikasketa burutu dituzu?
Ba, ez bokazioz, zala beharrez. Momentu batean hautatu beharra zen, hautatu nuen zenbait gauzen arabera, zerbaiten usteketan, eta gisa honetan ikasketak inituen, baina bertze kontu handiagorik gabe. Zer ikasi zenuen? Ikus-entzunezko komunikazioa, eta hori da ikasi nuena, Leioan, Eta jarraipenarik egin zenion ikasketei? Ikasketen ondotik beti lan aldu da, gero. Eta nolapeiteko jarraipena bai. Gero, ibili nintzen bertze gauza batzen ikasten ere bai. Baina, ikasketa azkenean prozesu luzea da, bizitza guzi ikasten gaude. Ikasten hasi ginen ikastolan, Lekauzen, beran ere institutuan, gero Leioako gonaldi ere bai, gero bertze toki batzutan, baina gero egunero ikasten da zerbait ere jendeen gandik eta bizitzan pasatzen diren gauzetaik. Orduan, unibertsitatea ikasgeletatik aparte, baita ere bizitzako unibertsitatea garrantzitsua da? Bai, hoide ikesteko tokik handiena, borondati balin bada. Gerta daiteke behin eta berriz tematzea gauze beretan, inoa eta itzineat ez daramaten horietan, eta behar bada ikasgai gutxi atratzea norberandako, baina normaki bertze jendekin egonez, eta gertatzen diren gauze horietaik ikasten dienak ikaskete handienak dire. Hain bertze jende bada, bere denborian behar bada ikasteko aukerik izan ez zuena, baina pile badakitenak. Horren aldike hor itxutzen gara edo sekulako balio ematen dugu ikasketa ofizial horiei, eta badute beren balioa, dudik gabe, baina jende jakintxo handitz bada eskolatik pastu gabe eta unibertsitatetik pastu gabe eta zer erakutsa handitz badutenak ere bai. Beraz, nola bizi izan zenuen zure gazte garaia? Gazte eta lorioz. Bertze garai batzuk ziren, Euskal Herrien ere bai bertze gauza bizi zen. Gazte garaian horren intsumixian borroka zagon, soldaduzke derrigorrezkoa zen, eta derrigorrezko soldaduzkaren kontra intsumixiaren aldeko mugimendu handi bezagon, eta horrek markatu gintuen neurri handi batean, ez baitzen soldaduzkari ez etzerratia bakarrik, baizik eta bertze bizitzeko modu batzuk aldarrikatzea ere bai. Gure garaian ere bai itoitzen urtegi bat nahi zuten, geroztik urtegi intzuten, baina urtegi iziteko ere animeleko borrokak izan ziren, eta hortik ere pile bat ikasi ginen, bertze bizitzeko manerai buruz, natura ezagutzea buruz, errespetatzeai buruz, kapitalismoa dena ez dela bizitza honetan, dena ez dela hazkunde ekonomikoa, dena ez dela gutxi batzuen interesen gibeletik ibiltzea. Garai hortan ere bai Iruinen Euskal Jai gaztetxea okupatu zuten, geroztik bota zutena, horrek ere markatu gintuen, espazio publikoak jenden eskure, autogestiona, hainbertze gauza baziren ez, Euskal Herriko gatazka ere bizi-bizien zagon, gure Euskaldun izatearen ukazioa ere bai, txar-txarretik bizi izan dugun problema guziek, eskoraz ikasi ahal izateko, ikastolako garaiko aldi horiek ere bai. Orduen, nire gazte denborian, gauza horiek puri-purien ziren, gazte mugimendu handie bazagon, kargetan sumatzen zen beti kale giro, bateko eta bertzeko, eta ingurune guzi hortan eman zen ere gaztaroa modu errainduke intenso batean, pasatzen zen guzi hortaik konsiente izanik, eta konsiente izanik nik ere posizio hartuz. Gazte rebeldea izan zinen, ez bakarrik nahi dut pixkoat hartutako hogetan, baizik bestela gaztetik errebeldea zinen edo aize konformatzen ziren horietarikoa? Ez dut uste bereziki errebeldea nintzenik. Beti kontzientzia den persona bai, zer pasatzen den jakin nahiarekin beti, eta horren arabera, ez da dit, errainuke refleksiboa eta gogoeta egiten duena, eta beti gauzak hobetzeko eta aldatzeko gogoekin ere bai. Baina ez holako rebeldia bat zentzugabekoa edo rebeldia bertzerik gabe bertze gainerako balio guztien gainetik jartzen duen persona bezala. Gauzak aldatzeko konpromisoa ere gauza importantea delakoz, konpromisoa kolektiboai buruz, bertze jendei buruz, erabaki kolektiboai buruz, eta gaurko gunean nik uste rebeldiari bertzerik gabe ematen zaion soberako balio bat, nik uste importantea den kontzientzia izatea eta kontzientziaren arabera jokatzen jakitea,
gertatzen diren bidegabekerien jakitun izanez. Etxetik kanpo, ze garaietan hasi zinen bizitzen? Beran ikasten hasiz geroztik, 16 urtez geroztik, han internu egoten beginen. 32 urteak artio edo hola zerbait ere, beti non baitere, behar bada hemen ere egonaldi batzuk inez, baina beran, Leioaldian, Irlandan ere, ibilie, Frantzian, Danimarkan. Egonaldiak bezala eginez, edo bizitari moduan? Egonaldi eginez, han egonez, bizitzen. Eta egonaldi horiek zer da erakutsi dizutena? Jendia toki guztietan jende dela, eta paraisik inoen ez dela. Ez da gutxi? Ez da gutxi, baina jakiteko kurritu behar. Orduan nomada izan zera, edo, erakusten duzu nomada izan zera? Ez, baina nire herri buruz lotura handia dut, nire ingurunei buruz atxikimendu handia ere bai, eta naiz kanpoan ibili beti begi bat hemengoai buruz pausatue. Naiz eta hala ere, kanpoan ibili zale, ere bai, beti gauze berriek ikusteko, jakiteko, eta beti horrek barnetik pizten hau, eta jakin min handi bat ere bai. Baina ibili zo hartzen zara, azkenean jakin min hori ere, eta hemen inguruen asetzeik badagola. Beraz, jakin min horrek, honez aldiz kanpora eraman zintuen, gaur egun, pixko bat pausatu zara? Biharko. Nagon tokien egonik, baina beti buruen ameka kontu izaten dut eta radarra zabalik. Lana eta bizitza nola uztartu dituzu? Bizi lanerako edo lan-in bizitzeko? Edo nola bizitzeko? Beti lana inez eta biziz. Batzuetan bat gehiago nausituz, bertzetan bertzia. Lanan arabera eta tokien arabera aldatzen da momentu, situazioa. Horai gaurko egunean nagoen tokitik, lan desente inez. Eta bizitzeko nahi bezala edo... Ordu estra sartuz edo nola? Ordu estrak ez da, manbiardien ordoiek manez eta gisa hortan gehiago gabe ez. Gustoko duzu egin duzun eta egiten duzun lana? Egin izan duzun eta orain egiten duzuna? Toki ezberdinetan lanean aitzea da tokatu zait eta gustora beti. Beti zerraitera ikasiz eta esperientzia ezala nire baitarako horiek denak piletuz. Eta alde hortaik aski ongi. Nik gaztea zera, baina adinean aintzinea joan bezala bizitzakeriko ikuspuntua aldatzen joaten da? Neurri batean nik uste gauzei bertzen neurri bat maten zaien. Gauzen garrantzia relatibizatzen ere Aldike diri baitu gauze batzuetan dena hila alabizi dela eta gero hartzen zara behar amunean egunek argitzen duela. Eta gauzek bero hortan direla eta gauzek segitzen dutela. Eta, gauzek igual bertze lasaitasun batekin hartzen ere Horrek ez du erran nahi, konformatzen dagoenarekin. Baina gauzei bertzen neurri bet hartzen. Orduan, helduen Urdaberriko kukuere entzun behar dugula, ez da? Taunako hau jukatuko dizudala. Begitara begira, lekuz kanpo gaudela ezaiguzu. Begitara begira, lekuz kanpo gaudela ezaiguzu. Txikitan politika gintzan arituko zinenik, txikitan pentsatzen du, jostetzan aritzen zinenean, ez zinula izanen burutan. Politika gintza zer den, horren arabera. Nik uste jendeak garen aldetik, politikoak garen. Politika gintza behar bada bertze modu batean eginik, baina hemen txar-txarretik tokatuko zaigu gure izatea aldarrikatzea, gure euskalduntasunaren aldarrikapena aitea, eta hori izan zaien
antolatzia eta kontu eskatzia, eta hori politika da. Horitzen naiz, txarretan, eskoraz ikasi ahal izateko zer burrunbak eta kalapitek izaten ziren, edo aur denboratik ikurriñakin eta zer gora berak izaten ziren, edo berdin seniorretiaren alde, politika eguneroko guzia da. Langileak hankapean egotea eta hauniz duten gero eta gehiago izatea politika da. Horren politika dena da. Gero, momentu jakin batzuetan, kargo instituzional bat hartzen alduzu, eta orduen politika egiteko bertze toki batean ere egon zaitezke, kasuntan erakunde batean, Baieko etxean adibidez. Baina Baieko etxean baino lehen ere, aitzineko guzie politika da. Eta nola erabaki zinuen, zure gainatu behar zinuela aurkezteko zama edo Baztango alkate izateko, agian izateko zama hori? Bueno, azkena inbertze gauza aldi berean gertatzen dire, eta momentoa egatzen delaik hainbertze gauze baloratu behar dire, eta egora den bezalakoa izaten da, eta orduen behar dire pausuk aitzinera atman, gauzek aitzinera segitzeko. Eta bertzi gabe, orduen ala tokatu zelaik, ongi pentsatute. Unek ekartzezakeen zama guziarengatik beldurrez, baina bertzalde ere bai, segurtasun batekin, badugule programa bat, badugule herri eredu bat, badakigule zerengatik lan egiten dugun, eta noren interesen alde aigarrela, herritar arrunten interesen alde, langileen interesen alde, eta gu garenetik, eta horren konfiantzakin ere bai. Eta orduen alde batetik, personalki, olako zamak hartzeak dakarren ardura horrekin, baina bertzaldetik ere, garbi izanez, nor garen, norat ganei dugun, eta bide hortan zer harpatzen aldugun. Eta biztan da, bide gurutze horietan beti, bide xusena hautatzeko, bide xusena hautatzen dugun, kezka horrekin. Zure aurretik baitere zenbait pausuk batzuk eman zituzten, adibidez, eta hori esanguratsua izaten baita, soldata jetxi egin zenuten, hemen alkatetzan egon behar zuenaren dako. Soldata jautsi, erran dut gaur den egunean, lanbide arteko gutxieneko soldata, 794 eurokoa da. Horrek erran nahi du, hemen badila jendek egunero 8 ordu lanez 794 euro hartzen duztenak. Aldi berean badire jendeak aize soldata handiagoak hartzen dutenak, langileak izanik, eta badire bertze batzuk kapitalaren errentetatik bizi direnak. Gu langileak gara, langileen seme alabak, langileak ere gure produkzio aparatuan hartzen dugun tokiarengatik, langile kontzientziarekin eta langile klaseko kide, eta horren pixka bat gure ingurunea nola bizi den, zer balintzetan bizi den, gu horren adierazpide izan behar dugu, horren espresio. Eta horren dut, horrek ez dola bertzen jongo erran nahi gehiagoik soldata jautsi izana, edo azkenean da gure inguruak zer du, horren arabera pixka bat bizitzia. Egunerokotasunak, batez ere udalean lanean aritzeak duen egunerokotasun honek, amets handiak nolabait ere baztertu arazten ditu, edo mantsatzen ditu, mantsoarazten, nola ikusten duzu? Amets handi horiei definizioa eta zehaztapena ematea eskatzen du, eta horrek eskatzen du aldiro animeleko ariketa teorikoa egitea, norak ibili nahi dugun hori egunero, nola zehazten den jakiteko, eta horren arabera zer proiektuin, zer ideia bultzatu, eta bidea nolain jakiteko. Orden bai, erronka bada, ideal batzutatik, balore batzutatik, aldiro zehaztapenerat jautsi harrelakoz proiektu zehatzetarat. Eta, hoi da, etengabe elikatu beharreko hoi. Politiko bat, bizko eta aldatzen nuen alde batetik bestera, politiko bat zure ustez nola izan behar du? Batez ere, Estatu Espainiarreko politika gintza bizko bat ikusita, zuk ze eredu jarriko zenituzke, eredu alde batetik, eta ze arau politikan sartu behar duterentzat? Nik uste dut lehendabizikoa bere buru ez saltzea. Nik uste dut egitzela arau bezala jarri beharko ere, guzti zaitzinetik emandako lege bezala onartu beharko baitzen. Eta hortik abiatuta, nik uste gu jende gehiengo sozialen bizi baldintzak hobetzearen
alde, aitu behar dugun, gehiengo sozial, herrikoi, langile hoien alde, eta pixka bat horren arabera lana egin beharra dugun, hori norberaren autu politikoaren arabera. Baina orokorrean, edozein politikoaren dako nik uste bere buru esaltzia. Nafarroko egoera nola definituko zenuke? Nola ikusten duzu? Nafarroko egoera? Bai. Bere argi eta itzal guztiekin, egoera komplikatu bat. Aldaketa bat eman da parlamentu mailan, gobernu mailan ere bai. Kontu batzuetan nabaritu da, bertze batzuetan ez bertze. Tarteka ez. Pare bat aldiz Miguel Laparrakin egotea tokatu zaigu, eskubide sozialetako kontxiliarekin, eta alde hortaik iruditzen zait aski lan aipagarria egiten direla, batez ere kontxiliaritza hortaik. Etxe bizitza bultzatzeko tenorian, alokairua bultzatzeko tenorian, bermatutako errenta bermatzeko tenorian, oinarrizko gizarte zerbitzuak indartzeko tenorian, eta bar ez. Bertzaletik, ikusten dut nahi gabe handiarekin, gobernuak, ez ala beharrez gobernua sustengatzen duen laukoak, gobernuak ze temazukeria duen abiadorainiko trenarekin, inondik abiatzen ez dena inoatrez degateko. Pena handiz ikusten dut ere bai, gobernuak ze temazukeria duen Lekarozko Arostiako proiektuarekin, eta alde batetik ikusten dut ere bai, gobernua pixke bat interes jakin batzuen menpean ari dela. Baina, erranduten bezala, bertzaletik ere, ikusten dut bertze alderdi eta afera batzuetan aldaketan nabarmenak ematen nahi direla eta oinarrizko bizi baldintza horiek hobetzeko ageriko pausoak ere eman direla. Eta baztanera itzuliz, zein dira momentu honetan buru mina handiena ematen dizkizun gaiak? Arroztegiak. Arroztegiako pelotaz urbanistikoak. Pena da, baztanen bagaren jende guziarekin, baztanen badagon ahalmen eta gaitasunarekin, baztanen gaurko egunean abiatzen nahi denarekin, Arras Baztan Fundazioa, marka, nola entolatzen nahi diren, eragile ekonomiko guziak, kusite zer gaitasun eta zer aukeratugun etorkizunari buruz, guziz etxigarria da. Iragan alditik, 20. mendearen akaberatik, proiektu bat ekartzera orai baztanera. Ze proiektu? Lurren berkalifikazioa badakarrena, lehen Marbellan egiten zen bezala, Balentziako kostaldean egiten zen bezala, lurren berkalifikazioan, pelotazoan oinarritzen diren proiektuak. Ikusi dire, proiektu horiek inoatez gaituztela eramaten, bai solasak eta egiten dituztela, baina gero zer dakarten begibistakoa da, horrelako ameka proiektu indirilakotz, eta hori da etxigarrena. Baztandarrek dena egiteko dugun untan, eta dena egiteko gure buru antolatzen nahi garen untan, guri olako proiektu batekin zigortzea. Ez dugu merezi, noiz baita erranio presidente, guk ez dugu zigorra merezi, ez dugu deus ere egin zigorra merezi izateko, guk nahi dugun etorkizuna erekin nahi dugu, gure erakundetatik oinarrituta, gure erabaki menez, eta gisa hortan, bidean, trompatzen baldin bagara, muturketzen baldin bagara, gure ardura izan daiela. Baina Arroztegiako unek guziz hipotekatuko du gure etorkizuna. 700 jendeko herrigune berri bat izanen da, Baztango beharrekin bat ikustekorik ez duena. Eta historiak, ustegin nolek historiak, olako proiektuak, historiaren zaborrontzira bota zolaik, ara non, hemen gorako bereskuratzen duten, erranez, sekulako ontasunak ekarriko dituela. Eta beste eguneroko eginkizunetan eta lanetan zein dira erronka nagusiak? Erronka nagusiak, alde batetik garbi dago, hemendik aitzinera eta haineko jendiak gero eta gehiago izanen direla, eta zaindu beharko dugula ahalik eta hobekien. Eta etorkizun hortarako prestatu beharko gara. Etorkizun hori parte batean hemen dago. Beraz ezkarai etorkizunei buruz bakarrik solasean. Horrek zerra nahi du? Erresidentzia alakon batean errotik moldatu beharko dugula, zaharkitu gelditu delakoz, eta oraiko beharretarat egokitu alizateko. Horrek erran nahi du aldi berian, adineko jendeak zaintzeko, eguneko zentro bat beharko dugula, gaurko egunean ez dugulekoz. Horrek erran nahi du, bertzein zerbitzu eman beharko direla. Legealdi honetan, adibidez, etxetako otorduak emateko zerbitzuarekin hasi gara. Adinekoen arreta guzia, adinekoak hartatzea, adineko atenditzea, oide erronka handi bat. Bertze erronka handia da, hemen etxe bizitzarekin zerin behar dugu, ikusten nahi gara, ondarreko urtoketan alokairuan etxe hartzea, gero eta zailago dela, ikusten nahi gara, gero eta zailago izateaz gain, gero eta kariago dela,
eta jendeak hemen bizitzen segitzen nahi baldin badugu, edo zerbait egiten dugu, edo unek gauzonik ez du. Aldi berean etxeekin zerikusirik ikusten nahi gara, etxe handi zaharrok denak hutsik gelditzen nahi direla. Horiek berritzeko deus egiten ez bada, dena gainbera torko zaigula. Horren haritik, hiri barneko berritze plan bat ineko genuke, etxen zehar berritze hori erresteko, eta lehentasunez birgaitzeko eremu bezala izendatu izateko, baina horrek bere bide hartuko du, baina lehentasuna izanik etxe zahar handi horiek hutsik direnak berritzea. Ez baitzego iduritzen, hainbertze etxe izenik, nekazal lur emankorra hormigoneztatzea ona denik. Eta etzego iduritzen gauza bitzenatik. Baina batez ere, herritar guziek dagoeneko badakiten bezala, aldaketa handiek gertatzen dilakoz munduen, aldaketa klimatikoak ere bai, eta badakigu luze baino lehen, gure inguruko nekazal lur guziek berriz ere, jatekoak produzitzerat jarri beharko tugule. Orduen, gaurko gunean gukiten aldugun gauzik zentzuzkoena da, nekazal lur hoi, zaindu eta altxatzia luze gabe berriz ere hortai behartuko garlakoz. Baina etxe bizitza errandugun bezala. Etxe bizitza behar da garantizatu jende guziei. Etxe bizitza ez da izatean negozio egiteko. Etxe bizitza da jenden eskubide bat. Pasatzen dena da denek ez dugula olakusten. Eta gaur den egunean nagusi diren iritziek eta ustiak ez diren olakoak. Orden nik uste gauzok behar diren moduntan solastu jenden aitzinean eta horren arabera eztabaidak sortu eta eztabaida horien arabera esku hartzeak egiteko marko jakin batzuk eraiki. Baina etxe bizitzarena lehentasunezko gaia da. Eta biztan da, hemen jendea bizitzekotan lana, zertan lan egin. Eta hor garbi dago. Azkeneko 40 urtoketan, hobekiago horrentan. 20. mende osoan barna, Europa guzian eman da industrializazio eta urbanizazio prozesu handi bat. Guzi horren emaitza izan da, landa eremu guziak ustutzen nahi direla Europan. Hemen gertatzen nahi dena baztanen, gertatzen nahi da Pirineo alde guzian, Euskal Herriko landa eremu guzian, baina gertatzen nahi da Dinamarkan. Eta gertatzen nahi da Frantziako estatu guzian. Eta fase historiko hontan, aitzinekoaren segida dena, globalizazio izena ematen dugun hori, aitzineko prozesu guzi horiek handitzen nahi dire. Industrializazio, urbanizazio prozesuak handitzen nahi dire. Industrializazioa mundu mailan, ez hainbertze gure testu inguruan, eta horrek zer dakar, hiri handietan dena pilatzen nahi dela. Hiri handietan dena pilatzen nahi da. Munduko 740 hiri handienek munduko barne produktu gordinaren erdia produzitzen dute kasik. Eta hori gertatzen ari da. Eta zer gertatzen da hortan? Landa eremuak guzi horren zerbitzura daudela. Guzi horren zerbitzura errateak nahi du denbora batez, eta gaur den egunean dela da, landa eremuari buruz bulkatu dutela nekazal politika bat, intensiboa industriala. Horrek zer nahi du? Nekazari gehienak sobran zirela, eta horren pasatu garela 1000 nekazari izatetik 223. Baina beren datuetan, seguraski helburua izanen da 100 bakarrik izatea. Orden, landa eremuak zeltasunak izanen ditu. Historikoa den jarduera bat desagertzeko bidean baitago. Eta hola, gauza guziekin. Orden, landa eremua da egitura guzi horren arabera antolatzen den toki eta espazio bat. Eta horrek ekarri duena da, landa eremuak desestrukturatzea eta bertako betiko jarduerak urratzea desegitea. Baztanen populazioak galtzen ari gara 1959-tik. Eta ganden mendeko 70 hamarkada bukaraz geroztik, hazkunde tasa negatiboa dugu. Orden, igara arron sakonetik eta arron estrukturalak diren gauza batzui buruz solasian. Beraz, guk jendea txikitzeko etxe bizitza eta lana. Baina lana diogun hortan, behar dugu ikusi, guk garen untaik zer estrategia plantatzen altugun hemen aktibidadeak sortzeko. Lan duinak sortzea zaila da. Arras zaila da. Hortan eragile izan behar dugu, hortan parte izan behar dugu, baina erran nahi dudana da, hemen, eta hemen buruz, solasia igarrela marko orokor horri buruz. Eta hor pasatzen diren gauzek, eragin handia dutela gero hemen hartzen diren erabaki buruz. Zeren orai adibidez, baztamarka sortu dugu. Legealdi duten lagundu ginoen, baztango zaporeak sortzen, apopilo, prest, elkarte ekonomiko desberdinak, denak elkarlan artean, lanbide eskolakin batean, elkarlanean eitzeko eta hemengo estruktura produktiboa indartzeko. Baina horiten ari garen modu berean, eta horiten ari garen aldi berean, Nafarroko gobernuak badu bere espezializazio adimendun estrategia. Gurekin adostu gabe indakoa.
Eta orduan estrategia horren arabera heldu diren proiektuak hemen iteko finantziatzen dire finantziazio guztiarekin. Gure proiektuak iteko ez dago alako finantziazioik. Eta orduan hau da joko bat maila desberdinetan eta handietan ematen dena. Egia da Baztanek baduela kokapen ona, Iruña hor dago, Donosti, Irunaldea ere bai, Baiona ere hor dago, eta orduan garbi dago landaremoak Baztanek etorkizuna izateko lehenbiziko sektorea berritu behar dela. Lehenbizko sektorea behar du berrikuntza erabateko bat. Behar dugu bideragarriak diren nekazal ereduak bulkatu. Horekoak ja erreka zola utziko ukituko duelakoz. Beraz, behar dugu sektore berritu bat aktibo gehiago izan dituna. Eta ze espilotara begiratzen duzu, begiratzen da hori ala izan dadin? Bueno, adibidez, orai berian beritzako genuke Balde Dron, Frantziar estatuan, hor baute biobale izeneko proiektu bat, eta horrei dire jotasu gauzauekin lanian. Lehenbizko sektoreekin batean, erran dugun bezala, jende gehiago eta aktibo gehiago beharko zituena, bertze eredu batekin, garbi da, beti ezala, eraikuntza jakin bat beharko dugule, bigarren sektore hortan eraikuntzan eta direnak, oraiko garaietara egokituta, ez burbujaren aldian zagon hori, guziz handitua zagona eta neurgabea zena, garbi dago adinekoek zaintzeko ere sektore potente bat beharko dugula, jende batek segituko du orai arte bezala bortziretan lanian, edo bertzen da Iruñarat mugitzen, beharko dugu gure energia trantsizio guztia antolatu, beraz energia berriztagarrietan ere bai beharko dugu enplegu berriak. Hemen produzitzen bat dugu lehen gai onak elikadurarako, horiek hemen elaboratu, transformatu beharko dugu, eta horren araberako elaborazio, transformazio guneak beharko dugu. Lurraldearen antolaketarekin, kudeaketarekin zerikusia duten jarduerak ere beharko ditugu, eta guzi horren osagarri diren gainerako jarduera osagarriak ere bai. Erran behar da, Baztan, udal herrietatik handienetarikoa dugula, Nafarroan. Beste aldetik, biztanlegoari dagokienez berriz ez dator bat duen lur zati edo eremuekin. Horrek kaltetu egiten du administrazioaren aurrean, nolabait ere diru laguntzak eta horrelakoa jasoatzerakoan? Bai. Gizarte zerbitzuetan elementu hori bai kontuen hartzen dute, baina bertze gainerako deialdi handitzetan hori ez dute kontuen hartzen. Orduen, Baztanek adibidez 22 ur deposito ditu. Eta guk 22 ur deposito horiek zein du behartugu. Edo Baztanek eskola zentro pile bat du. 6 eskola zentro bere gain goiti-biti gelitzen direnak. Frontonak, bideak, bide pile bat, 1000 kilometro bide baino gehiago, Baztango udalaren gain direnak, mediko konsultategiak, horiek ere, horien mantenimendua udaletxearen gain dago, eta hola zerbitzu pile bat. Zarretxea, Giltxaurdi, kulturetxea, denetarikoak. Eta Nafarroko gobernuak ez dut uste, ez horrekoak, ez da horrekoaren afera bakarrik. Historikoki, ez dut uste uni behartzion garrantzia eman dionik, eta unek duen berezitasuna kontuen hartu izan duenik. Eta behin eta berriz hau aipatu izan dugu, eta orai eskualdeen sorrera tortzearekin bat, hau berriz ere mahai gainean patuko dugu. Baztanek duen ezaugarriengatik bertze finantziazio bat behar duela. Izaera ere, barneko izaera, erran daiteke nahiko berexia duela Baztanek, batez ere lur eremu komunalak direla eta horien kudeaketak ere beti esamesa handiak ekarri izan ditu, baita ere aldaketa politikoengatik, nahi dut bere garaian udalak hartu duen indarrangatik eta juntak indarra galdu du legalki. Guzi hori badu etorkizunean irtenbiderik edo zein da hemendik egiten den aldarrikapena? Hori Baztandarrek eztabaidatu beharreko gauza da, eta eztabaida horien ondorioz erabaki beharrekoa, eta biztan da erabakien ondotik konpromisoak hartu beharrekoa. Nire iduri personala zein da? Nire iduri personala da, Baztan aixo hobe gobernatuko zela batzar nagusiarekin. Ez dut sobera zentzuzkoak usten, Baztan bezalako lur eremu handi bet, Baztan bezalako udalerri handi bat, 13 zinegotzik gobernatzea gehienean. Eta 13 zinegotzi haunitzerratia da. Zeren gobernua, gehien bat, gobernuari dagokio.
Eta gobernua gaurko gunean 6 zinegotzik osatzen dugu. Baina horiek denak osoko bilkuraren menpe. Osoko bilkura, erranduten bezala, udaletxeko 13 zinegotziak. Aixe zuzenago ikusiko nuke, Baztango gobernua, Baztango batzar nagusiak egitea. Baztango batzar nagusian alde batetik daudelako 13 zinegotziak, baztandar guziek, sufragio universal bidez hautatuak. Eta aldi berean, Baztango batzar nagusian, herri guztietako alkatea daude, herri bakoitzaren adierazpide direnak. Beraz, lurralde ikuspegi bat barneratzen dutenak. Eta horiekin batean, Baztango kuartel bakoitzeko ordezkari bat. Iduritzen zait horrek beharko zuela izan, Baztan gobernatzeko toki nagusia. Hoi errana da, larriki hola botaia, karo, hoi hola izan eta nola inbeharko zen, hoi zehaztu beharko zen haunditz. Nola inaurrekontuak, nola sortu batzorde desberdinak, gizarte zerbitzuak direla, edo euskara zerbitzua, edo hondakinak, edo berrintasuna, edo nola antolatzen den nolako estruktura baten barnean, nola antolatzen den mantenimenduko taldea estruktura horren barnean, nola antolatuko litzateken Baztango gobernua horren barnean. Baina iruditzen zait, 33 jendek, aixe hobe ordezkatuko luketela, Baztango beharrak eta Baztango ikuspegia, 13 baino. Pentsa, Baigorrin 1.800 jende biziko dire, eta Baigorrin herriko etxean 19 hautetsi daude. Egia Ipar Euskal Herrian eta Frantziar Estatuan bertze ordezkaritza sistema bat dutela, Senperen adibidez, 21 edo 23 hautetsi daude, oai xuxen estatuterrein 21 diren edo 23, eta Senperek Baztanek bezain bertze jendetu. Baztanek 7.800 baldin batu, Senperek izintu 7.800 edo olatxo. Eta nik uste, Baztani buruz, hori da nire irudipena, ez dut erraten hola izenen denik, eta hola inposatuko dugunik, ez dudanik, baina gogeta hoi mahai gainean patu beharko zela bai. Eta horretara ni joan, bide garritasuna izango du ibilbide horrek gaurko garaietan gehiena zentralizaziora eta erabakiek labur eta azkar hartzea gauden garai hauetan, zentralizaziora jotzen duen garai hauetan? Nik uste du baietz. Parte hartze maila bat ez dagoela borrokan eraginkortasunarekin. Eta eraginkortasuna bilatu daitekeela modu haunitzetarat. Eta nola nahi ere, gogoeta itia beti zuzena eta bidezkoa dela, eta gogoeta hortan gero gauzen egiazko neurrie harpatu behar dela. Eta gainera Baztandarrek, baita ere herri bakoitzak bere buru jabetasuna beti zerbaitetan izan nahi du, ez da erabate buru jabetasunura haren sena galdu, ez da? Edo bai? Egia da, Baztango herrien erabaki ahalmena unitz txipitu dela denbora guztiuntan, azkeneko egun urteoketan batez ere, eta ordenantzako irakusten dute. Denboraz, herrian saltzen zen sagardoaren prezioa finketzen zuten. Edo nizkarri ziteken kanpotik aragie, ze baldintzatan eta olako kontu pile bat. Herrik gauza honitz arrautu dituzte, baina denboraren ari handi hortan gauzak aldatzen gaten dire eta llegatu gara gaurko eguneko egoerarat. Eta gaurko egunean da Baztango herriek erabakitzeko ahalmen gutxi dutela. Da auzolanak deitzen dituztela, uraren ur deposituetaik etxetarako gestiona herrien gain dagoela, hilerriek udatzen duzte, eta herritako bestak, eta orokorrian beraiek hala egoki gusten duten guzie. Baina kompetentzialki guziz ustu dituzte herriek. Kompetentzialki guziz ustu dute batzar nagusi ere bai. Egia da, bertzen modu batera funtzionatzekotan, horrekarra nahi duela, herritarren aldetik konpromiso gehiago beharko zela. Eta jendek denbora gehiago man beharko zutela herriko kontutarako. Gaurko egunean jendea hortarako prestote den, ez badago, horrek maindako iten aldenaren neurria. Eta azkenik kontu hauetaz ari garen honetan, ze nolako etorkizuna pixket irudikatzen duzu? Etorkizuna, ze galdera potoloak, garbi dago, munduko temperatura goratzera daiela ez bada geldiarazten. 1,8 gelditzea, handitzea hori erten dute zoragarria litzatekela, baina seguraski hortik goiti ibiliko garela.
Horrek ekarriko dena da mundu mailako dinamika klimatiko, ekologiko guztien aldaketa etengabekoa. Gaurko egunean ikusten nahi gara, gu aldaketa okengatik ematen nahi diren jenden mugimenduak, mugimendu migratorioak. Mugimendu migratorio batzuk gertatzen dira gerrangatik, bertze batzuk ja gaurko egunean milioika jende batzuk uzten eskasiangatik, uzta eskasi horiek lehortengatik, lehorte horiek munduen ematen nahi diren aldaketa guzti okengatik. Ari gara sartzen historiaren fase batean aski komplikatua dagona. Jendia bizide, pentsatuz zer gehiago erosten alduten, kontsumo aukerak gehiago eta gehiago handitzeko ideia batekin, edo norat gainaizen viajatzerat, bidaiatzerat ondoko zubian, baina munduan 7.000 milioi jende bizi gara, gure sakeleko telefonetako koltana Kongotik hartzen dugu, koldo nahita, xiaturik dago, koltana handik bisosetan karriala izateko, Siria alde guzi hori, ekialde hurbilean gertatzen nahi diren gerra guzi horiek, neurri batean, mendebaldetik bultzatutako gerrak dira, hango baliabide energetikoen gaineko kontrola izateko, eta mundu esartzen nahi de egoera arras komplikatu batean. Eta egoera arras komplikatu hortan ibiltzeko, nik uste aldarrikapen bat izan beharko zuen justizia soziala denendako, eta hoi planetaren mugak kontuen hartuz egin behar dela. Eta gu garbi izan beharko dugule, gure beharrak behar dugule txipitu. Behar dugule hemen bermatu jende guztiei lana, etxe bizitza, bizitzeko duintasuna, hezkuntza, osasuna, baina pitokerien aldi luzeo bukatu da. Zer denei nahi batu gauzak purrusta nola nahi izan, inoatere ezkara ibiliko. Horren beharko dugu, borondatezko soiltasun bat. Borondatezko soiltasuna zer da? Austeriaz edo sobriedaz bat, nahi eta bilatutakoa. Hoi bai, denei segurtatuta, etxe bizitza duina, hezkuntza, osasuna, elikadura sanua, oinarrizko gauza horiek, baina nortik aitzinerat, usatu garen bezala, gisa guzietako pitokeriek eskura izatera, hoi bukatu da. Bazango dala zuhurra izan da, bere dituen gauzen erabilpenean, dituen baliabidean erabilpenean. Nik uste, azkeneko aldiuntan hortan saiatzen nahi garen, pentsa denbora batez, baztanek 12 milioi euroko aurrekontuak zituen, eta gaurko gunean doi-doian 8 milioi euroko aurrekontuak dugu. Eta 8 milioi euroiekin behartu inbertze behar ase. Saiatzen gara ahalik eta xuhurren izeten eta ahalik eta hobekien pentsatuta gauzak iten. Bistanda, denak ez dira ados egonen iten dugunarekin, eta bistanda kritika beti legitimoa dela, eta guk ere horren arabera ikasten dugu. Gu saiatzen gara, gauden tokian egonik, eta gure baldintza eta mugekin zentzuzkoa den gauza bat iten. Beraz, kritikatik ikasi behar izaten da, baita ere? Bai, aitu beti. Gero, kritika batzuk arrazoizkoak dire eta justifikatuagokoak, eta bertze batzuk ez, baino aitu beti. Ez badugu aitzen eta pixket kasuten, neketan ikestenako dugu eta neketan hobetzenako dugu. Begitara begira, lekuz kanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira. Galdera hau ez dakit egin behar dizute, baina tira, gizartearekin konpromesua behar da? Nik uste baiet, derrigorrezkoa den. Ze konpromesu iruditzen zaitzu izan behar duela edo nola hartu behar dela konpromesu hori? Nik uste itxasontziuntan denak elkarrekin dauden, eta bideaitegotan ezpain badu bakotxak beretik puxka bat ematen, gauzonik ez den. Gaurko egunean gure testuinguru kultural, geografiko untan, gero eta gehiago norberaren ihesbidea da plantatzen dena. Ihesbide hori kontsumo aukera ezberdinekin, edo kirol aukera mugabe batekin, edo nik zer dakit zerekin, berdin kultura mila historioekin. Baina ezpain bada tarte bat gordetzen, gizarteari buruz puxka bat emateko, norberaren zaletasun horietan buru belarri eta hortat bakarri mugatziak bidea aurre du. Unten ere, galdera zaila doa, natura zaintzen dugu?
Ez behar bezain bertze, eta nik uste gehiago den naturarekin, jakinte, naturai buruz, jende garenetik, beti baliatu dugu natura. Eta baliatze hortan beti aldatu dugu. Afera, bertze gauza honitzekin bezala neurria da. Eta kontu da, natura, ingurunea, lurra mugatua dela. Eta garbide, behi bat deizten duzulaik. Esne guzti deitzia ondoan, esne gehiagoik ez du. Natura gauza bera da, ibiliko zara, errapetik tira eta tira, baina gehiago maten duzulaik ez du gehiago maten. Zer gertatzen da? Guk lurra behar dugula bizitzeko. Orduen, gure bizilekoari buruz ari gara. Eta gure bizilekoari buruz ari garela, nik uste neurri zaitzia komenigarri litzateke. Bidaiatzea gustuko duzu, Joseba? Bai. Eta nora bidaiatzea gustatuko litzaiguke? Gero eta hurbilagoan eta biziketakin ailegatzen naizen tokirat. Eta biziketa trenarekin tartekatuz. Eta autobusarekin. Abiadura handiko trena? Ez du merezi, ez. Ibili ezera noizbait edo... Tren lasterrian? Bai. Zerbitzu gertatzen dena, tren lasterra jartzearekin bat, bertze zerbitzuak kentzen dituztela. Orduen, tren lasterrak ere hoi badakar, bertze zerbitzuak, toki gehiagotan gelditzen ziren horiek, kentzen dituztela, tren lasterrak, nolapaitere jendez bete behar dituztelakoz bai edo bai. Eta egun bateko ateraldietan, zer duzu maiteago, mendia ala hondartza? Mendia honitz maite dut, hondartza ere ederra gertatzen zait, egunen arabera eta urteko sasoina arabera. Baztaneri hondartza eman beharko genioke edo urruin xamar gelditzen zaigo? Baztanek hondartza badu. Lizartzuko mendik askotik hondartza geride. Orduen, hondartza, itxasua geride. Orduan, guretzat egingo dugu. Hiria ala herria? Ni herrien arron gustora egoten naiz, baina tarteka hiri ere gozagarri egiten zait, hango pizgarriek, hango estimuloak, hango mugimenduak eta ikusteko, baina herrien, ni beti herrien bizi izan naiz eta herrien laketu nago. Herri handie ala herri txikie nahiago duzu? Niretako Elizondo neurrie ederra. Behar ditu, zerbitzu batzuk, zer behar du herri bateko, bizi gai izateko? Herrien arabera aldatuko da. Herri batzuk ez dute herriko dendarik ere, ez dute herriko ostatuik, ez dute eskolik, ez dute mediko konsultorioik hurbilean, badire oinarrizko gauza batzuk, herritan behar dienak. Bizitokiek ematen aldu, edo ematen du, bizipoza, eman dezake? Neurri batean bai, bizipoza nik uste jende egiten duten, eskaintzen duten. Bizipoza ez dute gauzek ematen. Bizipoza da egunero kanpoa eta tradizetia, batekin bertzeekin ahar jotzen ibili alizetia, zirikian, solasian, gustora, elkarren berri izetia. Eguneroko gauza horiek egiten dute bizitza bat eder, ez auto berri baten izatea. Naiz eta horrek momentuen behar bada zerbait ere pizten alduen baino. Politikan aririoak izatea herrietan desberdina da, hirietan, ala estatuan edo toki handietan baino? Ez dakit. Ez naiz toki handietan ibili orduen hemen dagonaz dakit, eta hemen aldige gauzako laneko tenkatuek ibiltzen dire. Baina hala eta guztiz ere, begietara beti begiratu behar da eta izbidea behar da. Izbidea behar da. Baina jakin bakotxa non dagoen ere bai, eta norberak zer interes horrezkatzen dituen ere bai. Zeren hemen den aspekta iritzi kontua. Iduridu, nire iritzia da eta horrekin gauza konpontzen direla. Baina batzuek, itentuzten gauzekin, zerbait ere xiatzen delaik, aurreztegia bezala gauza karron larri dire. Lasai egoteko toki sekreturen bat? Ez dut talako tokik, baina lasai egoteko biziketa hartu, eta paitera eta bietu, eta lasai. Eta berdin, egoera bat, lasai eta pozik egoteko ze egoera geratzen duzu? Egunen arabera desberdina izaten alda. Bai. Irakurtzeko? Irakurtzalea zara? Bai. Zer liburu bat? Liburu bat? Hola, gehien adibidez gogoratzen duzuna, edo azkenik irakurri duzulakotz, edo zentzu batean, bete zizulakotz. Bai.
Orai liburu baten berri ez nuke ematen dalko, orai opzion 0 irakurtzen ari naiz, Kubai buruzko liburu bat. Sovietar Estatu Sozialisten Batasuna gainbehera etorri zelaik, hor periodo espezial delakoa abiatu zen. Kuba petrolioa eskuratu ezinik gelditu zen eta hainbat lehengai eskuratu ezinik, eta horrek ekarri zuen egun batetik bertzerat trantsizio sozial-ekologiko bat antolatu behar izatea eta aiz egutea horrekin jende guzien beharra kasetu ahal izatea. Eta hori irakurtzen hain naiz. Ikasketa moduan baita ere, hortik ere ikasketak ateratzen dira? Bai, zeren denek badakigu unet ere urri aldi heldu dela, gauze mugatuko direla, baina noiten baldin badugu batzuen konture eta batzukan kapian hartuz, bizibidik ez da izanen. Gutiago izanen den garai hortarat moldatzen baldin bagara, ahalik eta gehienei, denei gutieneko batzuk bermatuz, tira, gutialdi batean biziko gara, baina denendako oinarrezko gauzoiekin. Filma bat, pelikula bat? 27 horas. Eta bestaldetik, teknologi berriak erabiltzen dituzu? Neurrien, espanto hondirik gabe. Hori, adibidez, mugikorra? Badut, bai. Facebooka eta Instagram eta horrelakoak? Ez. Gazteekin, nola pentsatzen duzu, izan behar dela lotura gaurko egunean? Baita ere, komeni dela gehiago ahoz-aho, aurretik aurrera? Bai, ahoz-ahokoak ez du iniz ere kalte egiten eta iniz ez da sobran. Egida gero belaunaldi bakotxak bere sozializatzeko moduak dituela eta horiek ere kontuen hartu behar direla. Hizkuntzari dagokionez, euskarari dagokionez, ze evoluzio ikusi diozu euskarari bai hemen Baztanen eta baita Nafarroan? Baztandik hasiko naiz, Baztandik alde batetik ezagutza datuak hor mantentzen dire. Haurrume guztiak eskoletan dere dagolakoz normaki euskaldunak beharrote izan, baina erabilera honitz txipitzen, baina erabileran eragin beharra dago. Erabilera hor dago, gogora egiten ez duela, hizkuntzaren kalitatea ere pixke bat eskasten nahi de, eta hor badago animeleko lana iteko. Eta Nafarroan, Nafarroan gaurko egunean badugolako beirazko osagai bat, oide Euskararen legea, Nafarroa zonifikatzen duena, lurralde batzuetatik atrata ez duzu eskubiderik, eskara zeitualizateko administrazio publikoarekin, eta horreko sabai gisa egiten du. Beraz, neurri hartu beharko lirateke, zure ustez, normalizatzeko pixko bat euskararen egoera? Normalizatzeko? Alde batetik biztan da, behar dutela lege aldaketa batzuk egon eta herritar guztiei eskara zaitu ahal izateko eta euskaldun izateko baliabideak eskatu. Bertzaetik, garbi dago, herritarren artean behar dela berriz gogo berritze bat eta gogo pizte bat guziuntan motor izateko, sortzeko aldeko giro bat eta guzi hau mugiarazteko. Eta gero guzi horrekin legeak herritarrak aurrekontu batzuk ere beharko dire, hortan inbiarreko bidea iteko, jakinik, hau epe erdi luzerako prozesu bat izanen dela, baina egunero ibili beharko dena. Hemendik 50 urtera, nola gustatuko litzaitzuke izatea mundu hau, zer aurre ikusten duzu? Hortzen, 50 urte horietan Hementxen dago. Hile guzie zuritue. Ongi egonen zen, gaurko egunean pizturik diren gerra horiek eta jende mugitu behar horiek derrigorrez ez egotia. Ongi egonen zen gurean ere bai jendek etxea bermaturik izatea eta ez ibiltzea ezinean, hemen aldik ikusten dugun bezala. Eta ongi egonen zen jendek soiltasun hortan oinarrizkoak diren gauzoiek iduki alizatea. Harreman ereduak, bai herrietan, bai hirietan, erran daiteke egokiak direla? Egokiak ez direnak dire. Herrietan behar jenden arteko aukoak dire, buruz-buruko aukoak. Hirietan ere bai, baina bakarrik ezagunen artean, gainerakoan dena lausotzen baite, urruntzen baite, nortasun gabetzen baite, baina han ere harremanak ematen dire eta han ere komunikazioa ematen da, bertze modu batean, bertzik ez. Zorion zu izateko errezeta bat?
Perrexile hartu. Zoriontsu izateko, egunero bizitzia. Tranquil. Hori da. Bai. Joseba Otondo, 3 hitzetan. Joseba Otondo, bikondoa. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.